eta guztion artean loturik gauzkaten kateak apurtuko ditugu. Y habiendo mencionado las cadenas que por ahora nos mantienen oprimidos, nuestro corazón viaja irremisiblemente a cada patio, a cada celda, a cada cárcel de exterminio, donde la dignidad sin límites tiene un nombre escrito en mayúsculas: Colectivo de Presos y Presas Políticos Vascos. Aun estando en condiciones infrahumanas, siempre nos reciben con una sonrisa, con el ánimo inquebrantable, y nos despiden con el puño en alto, con besos que funden los sucios cristales e iluminan nuestras vidas. Xabi Zaga, mesedez. Mendekuaren legea, la ley de la venganza. Hauxea da, giltzapean gauden Euskal Abertzale guztiok begiratzen dugun lege bakarra. Mendekua hain zuzen ere. Euskal Herriaren alde borrokatzea ezin da inolaz ere barkatu Espainialdean. Bekatu hori guztiz onartezina baita. Eta horrexigatik gatibu gauzkaten Euskal Abertzaleen aurka mendekuaren bidea lege nagusia da. Baina 19. mendean gauza bera gertatu zitzaien Kubaren askatasuna lortzeko borroka egin zuten borrokaleriei. Haietako batzuk Kubatik tokitan zeuden beste espetxe batzuetara eraman baitzituzten. Giltzapetik aske geratzeko aukera bakarra dagoela ulertarazi nahi zaigu. Euskal presoek damutu eta barkamena eskatu beharra dute. Beren iragana guztiz bukatu behar dute. Euskal Herriaren aldeko borroka politikoa baztertu behar dute. Oker aritu zirela onartu behar dute. Beren borroka alfarrikakoa izan dela adierazi behar dute eta Euskal Herria Espainia dela onartu behar dute. Beraz, espetxean bazaude eta gaiz seindaezina pairetzen baduzu, ez zaituzte besterik gabe askatuko eta legez dagokizun eskubideak bete daitezen damutu beharra duzula esango dizuten. Eta gero, demokraziaren handietasuna goraipatuko dute. Zure zigorra legez beteta baduzu ere, zigorra 10 edo 12 urtez luzatuko dizute. 30 urteko zigorra bete dezazun. Eta hala ere, espetxean soilik 30 urte egin dituzula esango dizute. Eta espetxetik ateratzeko damutu eta barkamena eskatu beharra duzula adieraziko dizute. Eta gero, demokraziaren handitasuna goraipatuko dute. Legez, Euskal Herriko espetxe batean egoteko eskubidea duzu, baina zure sorterritik oso urruti dagoen beste espetxe batera eramango zaituzte. Eta Euskal Herrian egoteko zure eskubidea betetzeko damutu eta barkamena eskatu beharra duzula jakinaraziko dizute. Eta zure borrokari uko egin nahi ez badiozu eta gainera damutu beharrek ez duzula eratzuten baduzu, orduan espetxean ahalik eta baldintzarik txarrenetan geldituko zara. Eta gero, demokraziaren handitasuna goraipatuko dute. 2011ko ekainean idatzi zuen testu hau Jose Carlos Apeztegia preso iruindarrak. Harrezkero, gauza asko aldatu dira herri honetan, aldatu ditugu. Eta kartzeletan ere aldatu dira gauzak, okerrera baina. Presoen senideek istripu gehiago izan dituzte, errepidetan. Hainbat lagun gehiagori espetxe zigorra luzatu diete, 5, 8, 10 urtez. Preso eta ieslari gehiago hil dira. Zerrenda ikaragarri luzeagoa eginda. Estatuei gatazka konpontzeko prozesura hurbiltzeko eskatu diegu. Hasteko, euren lege propioa betez. Eta legea betez erantzun dute. Mendekuaren legea. Hona gure erronka, beraz. Gure konpromisoa izan behar duna. Angel Figueroa eta Xabier López Peña azkenak izan daitezela.
Horretarako hemen Euskal Herrian, etxean, behar ditugulako. Aurrera!